Aberri eguna dugu aurrean, aberri eguna 2017 eta Gernikatik independentziara egin nahi dugu saltua. 2017ko aberri eguna, dakizuen moduan apirilaren 16an izango da, eta 26an Gernikako bombardaketaren 80. urteurrena. Bi data horiek elkarlotu eta aurtengo aberri eguna Gernikan ospatzea erabaki genuen, bere momentuan kaleratu genuen moduan. Beraz, bombardaketaren 80. urteurrena dela eta askatasuna eta bakea Euskal Herriak erabaki lemarekin Gernika batzordeak eta independentista sareak antolatuta apirila osoan zehar Gernikan burutuko diren ekimen, ekitaldi eta mobilizazioen artean kokatuta dago aurtengo aberri eguna. Estrategia genozida baten baitan burututako gizateriaren aurkako krimena izan zen Gernikako bombardaketa. Baina Gernika eta Sarraskia hain gordin erakusten duen Picassoren Gernika margolana askatasunaren eta bakearen ikur bilakatu dira mundu osoan, eta batez ere Euskal Herritarron artean. Sarraskitik, sufrimendutik eta injustiziatik askatasunera egiten du jauzi Gernikak. Hondamendiaren erdian, herri libre batera berarekin egan egiteko deia luzatzen digu Gernikako txoriak. Gernikatik independentziara. Uste dugu Gernikako bombardaketaren 80. urteurrena Euskal Herriaren etorkizunari buruzko hausnarketa sakona egin eta urratsak zehazteko unea dela. Euskal Herrian zehar burutzen ari den herri galdeketa prozesuaren erdian ospatuko dugu aurtengo aberri eguna. Erabakiaren garaian bete-betean sartuta gaude. Eta ordua iritsi da menpekotasunezko iraganarik loturik mantentzen gaituzten kateak apurtu eta etorkizunera jauzi egiteko. Dependentziaren kalteak egunero nozitzen ditugu, eta geure buruaren jabe izatea ezinbestekoa da, gure herriaren etorkizuna eraikitzeko arlo guztietan, politikoan, ekonomikoan, sozialean zein kulturalean. Katalunia eta Eskozia independentziara bidean urrats sendoak egiten ari dira, eta guk ezin dugu tren hori pasatzen utzi. Euskal Herriarentzat ere argi dago zein den alternatibarik onena. Estatu propioa erautu eta lehen Euskal Errepublika independentia proklamatu. Horrexegatik, aberri egunean gure prozesu soberanista bultzatuko duen gehiengo sozial independentista herriz-herri aktibatu eta eratzeko deia egiten dugu. Sigla politiko eta sensibilidade zehatzen gainetik, apirilaren 16an Gernikako aberri egunean parte hartzeko deia egiten diegu Euskal Herritar guztiei. Denok batera, Gernikako txoria paparrean, iragana oroituz, etorkizuna eraikitzeko, konpromisoa konpartitzeko, eta lau haizetara argi eta garbi esateko, Euskal Estatu Demokratiko eta Sozialari bai, eta Euskal Errepublikari bai.